cuadradito. ¿Puedo afirmar en verdad? Bat da sartzen duguna da kaskilloaren testifikazioa. Beste aldetik atagen duen beren historiaren bueltako zedea, dokumentala. Eta baita ere Antoniak izenbetutako dokumento Katalunian hartzen zuela kaskilloiek, nahi izan dugu baita ere ipini. Eta liburua, hau da auto intimo, auto familiarra, nahi izan duguna, pasoa, maiera prozesoni behintzat, emateko eta ama eta familia, lasaitasun prozesu horretan behintzat sartu dezan, eta berek Euskal Herriri ematen dioten legato bat. Zuzeuk hartu dugu duzun legato hori. Punto klabe bat izan da, txiki eta otagi fusilatu zinezkoen eguna. Eta Frankon azkeneko terrorismo edo beran ekintza hori izan zen. Orduan, punto estrategiko bestela konsideratzen dugu, Euskal Herrian danak gerarekin elkartu ginelako, eta hori zeak ez gertatzeko hainbeste burruka egin genuen, bai Elizako jendeak eta bai herriko jendeak. Eta orduan hori familiak nahi izan du, oroigarri bezala, Euskal Herriko ondare bezala nunbaiten gordetzean. Eta uste dute lekurik egokiena Lazkaoko artxibo historiko hori dela. Eta niri eskeni diatetan niko sopozik baiezko eman diet, eta beste orain arte horren aurretik bildutako ondare guztian. Eta horren inguruan ari diren doktoraduketa egiteko material guztia biltzen ari gera bezala altxor bezala, horrek ere belekua izango du gure artxibategian, eta antxe apal berezi baten jartzeko asmoa dugu. Está tranquila, que sepa que no me lo quitan. Porque si yo me los llevamos a mi casa, eso tengo tranquilo. Ya sabes cómo son estos hijos de ellos. No quiero mentarlo, porque son. Y puede ser que un día vayan a mi casa, no vayan ellos, vayan los otros y digan los casquillos. Y entonces yo se los tendré que dar y eso no quiero. Yo quiero que mi hijo siga adelante todo lo que hizo y la vida que dio por Euskadi. Y si mi hijo esos casquillos no están en un sitio, pues ya se quedó todo. Handi bat, beti gouen dabilena, eta asko maki izen ditutanak, eta gaur egun handi bat izen dala netzako, hemen danak alkartuta ikusi. Asko balio du gainean, eta aldan arte zehidu bertzako aurrean. Angelen eta Jonen giza baloreak, maitasunak, borrokak, lanak, adoreak, orain badatu zela garai hobeak, zuek biak zarete lurrean gordeak, gure udaberriko lehenengo lorea. Bai, Vale, eskerrik asko. a vosotras.